Kastekanako zubie, hori dau, Kastekana Bilbon, Kadagoako zera errekearen zubie, esaten da deabru egin daula. Eta hor, kontatzen dauzten Simonek, neska bat joan zela Bilboko romerire, zepa Kasila da honora, orduko denporan Kastekanatik, eta etzela joan zenean, iluntzean, ja berandu, da, karo, egin behar bat daukan, Iturriko ekarri. Etzekoak esan dutzen, berandu zatoz, Aia Mariak lastar joteko, eta badakizu, egin behar bateko zure, Iturriko ekartea. Joan San Jarro hartute estukuran, da, karo, Iturriko ekarteko, paseo baraun zubie bastante harrak goragotik, da orduen Iturri beste aldean. Eta, desesperazioa, maldazioa gota egon. Estatoriko infernuko diabrua, amitizi zubi betitiko, eta orduen, planteoako la diabrua aurrean, kapa gorri eta zaldi ganean, da, harimaren truke egin gehiatzu zubie. Uiarrak jo baino lehenago. Bale, bai. Da orduen, atan dauz, ezta? Da orduen esaten dago, etorroziala, diabru guztiek auren zerakaz, eta indartzu batanak eta diablo koxo batek eroten zitura, danan erremintak, eta ez da izan bat kintaleko arrie, osea, betu zelako, indarra. Eta zubiginen hasi zirenean, neskau larritu, da abadea gana. Da abadeak, behan alabatxu ez zela nindoz hori, jaunio estukuran nindot, eta nik bedinkatuko zeitu, nire bendikazioa bakarrik ez dutzu badio. Hor, inbertazu, ez dakite, maiet, ondo zango da, martien arrautzia egineko oiazkoak jaio behar dau, da kukurruko egiten badau, oiarrak, zera, zubiak hau baino lehenago, zara botez, ostentzian ez teko zuzer eginik. Da, orduen, herri guzti da ebil topetan oiar hori, eta orduen, deabru, zubi aurrera eta aurrera, azkenengo harri falta zala, deabru, bera joan zala, esaten dago oiz mendirantza, azkenengo harri bile, eta handi datorrela, aurkitu eben oiar hori. Da, kukurruko dinazo, eta orduen, deabruek ikusirik, harri ezin dagoela ezer egin, podere barik geratu zela, bota bala harri hori, demonotzela klarezko eskukazu bet, nola zela bost atzamar markaute harrie. Zera, da lan geratu zela, harri beten faltan Kastekanako zubie.